Jada gurekin dugu platoan Txomin Madiena alkidea, Txomin, arratsaldeon. Arratsaldeon, Iñigo. Bueno, inkestan entzun ditugu Debagoienean aisialdirako dauden aukeretako batzuk, baina zuk beti bezala, 15 hemen egiten duzuen moduan, datuak ekarrita, xehetasun gehiagorekin azalduko dizkiguzu, ezta? Hori da, saiatu garelako bateko eta besteko bile ostian, Debagoienean aisialdirako, udarako edo aisialdi garairako dauzen aukera ezberdinak batzen, eta Iñigo ondo petzeien baixatzu, ur kontuekin hasiko gara izan berua iken da benean zerro beto, baino on bat hartzea baino fresko bat hartzea baino, Debagoienea ez dago kostaldean, hemen ez dago hondartzarik, baina bai uretan freskatzeko aukera ugari. Eta horreitako bat, adibidez, ur parkiak edo ur txorrotak azkenengo urtietan, gure inguruan asko ugaritu dianak Debagoieneko 5 herrian, topoko ditugu ur txorrotak edo ur parkiak, ikusten duzuen moduan, Antzuolan, Aramaixon, Arrasaten, Bergaran eta Oñatin, eta batzuetan, herri batzuetan, baten faltan, bi bebadauz hoixe da, Arrasaten kasua, bertan Santa Barbarakoa eta Bilanparakoa dauzelako, eta Bergaran, Labegaraietako ur parkia eta Agorrozingo ur parkia. Bebai, horreik baina esan behar da nolabait gaztetxuei bideratutako aukerak diala, baina hain gaztetxuk ez badagara, edo gorputz osoko baino bat hartzeko gogoa balin badaku, horretako eskaintza badaku. Batetik, kanpoko igerilekuak. Debagoienean danera, 3 herritan topoko ditugu kanpoko igerilekuak. Arrasaten, 2 Mojategi kiroldegikoa eta Udalakoa. Bergaran bat, Labegaraietakoa, eta Eskoriatzan beste bat, Manuel Muñoz kiroldegikoa. Esan baina, azken hori, Eskoriatzako kiroldegixan dauen kanpoko igerileku hori, 0 eta 6 urte bitarteko umiendako dala. Aretxabaletan eta Oñatin, ez dau kanpoko igerilekurik, igerilekuak bai baina, eta baita udan, behin baino hartu ostian, kanpoan zikatzeko edo euskisa hartzeko aukeria muten dauen belardixak. Eta helgetan, berua egin dauenean, udalak plastikozko igerilekuak jartzen ditu, bere kalietan edo herriko txoko ezberdinetan. Igerilekuak izan barik, bainatzea posible da urputzuak edo errekak Debagoieneko hainbat herrian dauz, akaso ezagunena Oñatiko Usako izango da, baina Oñatin bertan, zein Bergaran, Eskoriatz eta Leintz Gatzagan badauz bainutoki naturalak. Behin ur kontuak errepasauta, guazen bestelako kontu batzutari izan beha izialdixan, bai gustuko izaten da atxeden hartzen egotia, uretan freskatzen egotia, baina badau, akzino bila ibiltzen dan jentia eta hor esan behar da, Debagoienean aukera zabala dauela, izan erabateko edo besteko parkiak Debagoieneko herridanetan topoko ditugu, Leintz Gatzagan eta Aramaixon kenduta. Hortxe ikusten duzu ez da, mapa honetan, xeatuta herri bakoitzean zer dauen, parkur eiteko aukeria dau esaterako, Oñatin eta Arrasaten skateparkak, Aretxabaletan, Arrasaten, Bergaran, Eskoriatzan eta Oñatin topoko ditugu, eta azken urtietan ugaritu dian pump trakak 4 herritan, Antzuolan, Arrasaten eta 2024. Honetaz geroztik Elgetan eta Oñatin. Bebai, eta azkenik esan Aretxabaletan, trialzin eiteko aukeria badauela, Arrasatetik Aretxabaletarako errepide hasiera horretan, sarbide horretan. Eta dituzten ezaugarritxengatik edo eskaintzen dituzten aukerengatik, parke bereziape baditugu gure bailara honetan, horrein bilaketa bat egin jogu, eta hainbat aukeratu ditugu edo hainbat topau ditugu. Arrasateko Dragoi parkia da, horreitako bat, Oñatiko Baratzeko Pikua jolasgunia edo Eskoriatzako Torrebaso egurrezko hainbat jolas dituen parkia baita, tirolina dau, hor esan behar da, Antzolako Ibarre osoko jolas parkian badau tirolina, eta baita Aramaixoko bainera parkian onduan dauen jolas parke horretan Eta oin zabaldu daigun beste tarte bat, beste aukera sorta bat, kasu honetan naturakin lotutakoak izanen Debagoienean baditugu mendixak, baditugu basuak, urtegixak, baditugu landa eremuak, eta horreian hainbat aukera eskaintzen dauenak, ariketa fisikoa egiteko, airatzeko, deskonektatzeko edo bestelako ekintzetarako. Badira, gainera, herri bat baino gehiago hartzen dituzten ibilbideak edo paseoak, hartzaren bidea edo gatz bidea esaterako, eta baita isa Debagoiena osua zarkatzen dauen bidegorri saria Eta natura guniak kirola eiteko ariketa fisikorako bakarrik ez, otorduak eiteko erabiligura baditugu badauz horretarako hainbat puntu, hainbat piknikerako edo gune Debagoieneko herri danetan, batzutan gainera parrilla eiteko edo pisteko aukeriakin baita, hoize da esaterako kanpanzarren kasua eta baita atxorrotzeko
piknik gunean kasua be. Hau dana nolabait euraldi ona egiten balin badau, baina Debagoienean gauz, Euskal Herrixan gauz, eta urtengo udia ikusi besterik ez dau, eguzkisa beti be bermatuta ez dakula jakiteko. Eta horren aurrean be, hainbat eukera dauz Debagoienean, gure herrixen historixia eta gure herrixen ondaria ezagutzeko eta horretako aukera bat izaleke, edo horretarako 6 aukera dauzkagu, museo eta interpretazio gurien artian. Zeintzuk dian, Bergarako Laboratorium Museoa daku, Lehentz Gatzagako Gatz Museoa, Eskoriatzako Ibarraundi Museoa behor dau, eta interpretazio gunietan, Oñatiko txokolateixia, hau da txokolatearen interpretazio gunia, zentrua, eta baita Elgetako espaloian dauen memoria historikoaren euskal interpretazio zentrua ben. Eta ezin ahaztu, Oñatin bertan, baina Arantzasun, Aizkorri Aratz Parke Naturalaren interpretazio zentrua be badauela. Hortxe, oinarte aukera zabala eta beste bat izaleike, beste barik, gure herrixetara joan, eta kalian dauzen monumentu eta ondare edo erekin historikoak ezagutzi. Horretarako be aukera zabala dau eta horreik hobeto ezagutzeko bisita gidatuak be eskaintzen dituzte Debagoieneko herrixetan esaterako, Bergarako Laboratorium Museoak Bergaran edo Oñatiko Turismo Bulegoak Oñatin bertan. Beste herrixetan be egoten dira tarteka turismoarekin lotutako bisita gidatuak, horreik baina ez dia hainbesteko maiztasunak egiten, dana dela goiena.eusen hortxe egoten dira agendan jasota.